Hemen ditugun taldeen artean, argi dago, lehen jasotu duen Gabriela Bipolo, Euskadiko Proba Garaia, eta hemen ditugun bi bandera oso potenteak dira, Ikurriña alde batetik eta Nafarroako Armarria bestetik, Nestorrek esan duen, oso esan duena, bien arteko, zimbroak entzun behitugu erditik, fondo gorria geratzen da. Hori da, teoria de mínimos. Hortik ikasten bagara, deno kaduz gaude, horri kolorea, gure kolorea dela, eta gero zer gehituko dugun bandera, hori adostatu beharko dugu. Momentuz, gorria kolorearekin geratzen bagara, zerbait irabazi dugu. Hemen agertzen diren beste bandera guztiak, bi bandera, lehenbiziko bi bandera lotzeko edo ea zer zor daiteke bi bandera gurutzerakoa, bai? Lehenengoa, aintzinakoa, lehen ez genuen alako arazorik, hori zen denon bandera eta kito. Baina orain arazoa sortu da, eta ze banderarekin garatuko garen, hori landu beharko dugun, adibidez, lehen usuariarekin komentatzen, web horretan, kafe automatikoetan hizkuntzarekin, euskera erabiltzeko normalean ikurrin. Jorra duzu, ikurriña zerbait euskera erabiltzeko. Halako bandera bat, zen egongo gaizki, zen adibidez, ingelesez, bada halako bandera, estatu batuak eta erresuma batuko banderen arteko, egiteko hori ingelesa dela. Hori, okera bat zen, halako internet edo bankuetan, euskerare ez identifikatzeko bakarrik ikurriñarekin. Gero, ni, ja lehen esan dut, geratzen naizela aintzinako banderarekin, lehen denon bandera adostuta genuen, baina arazorik bada honekin, hirugarren bandera honekin geratzeko, hasiko gara bandera gorriarekin, eta gero zer jarriko dugun gainean, adostuko dugu. Segundo bat, eta alako puntua, zure bat geneko. Berezkera duzu izena ondo. Sei puntu horiak zergatik? Sei Bizkaia, Gipuzkoa, Nafarroa ososorik, Lapurdi, Siberoa